Harry Potterren kasua ere nahiko deigarria da alde horretatik, bai. Bakarri daukagu pertsonai nagusi moduan, bakarri daukagu Hermione hori, gainera beste baino azkarragoa dena, beti esaten da izan zitekeela bera protagonista, ez da? Baina ez, Harry Potter izan behar zen protagonista. Orokorrean talde bat irudikatzerako orduan, eta taldearekin esan nahi dut, abiz, Los Vengadores, ez? Talde bat osatzen dute. Ba, hoietan emakume bat sartzen da, kasu honetan, Scarlett Johansson. Emakumearena egiteko eta subtrama erromantiko horiek garatu ahal izateko.